Galizian! Sartu zirena Lorero izakleari utzi ziotela Jardin handi hontako lore ederrena
senior mailako olio ontzia pixatzera, mesedez. Olio ontzia, Berotu, jo berot eskalentatzen. pixatu behar duzu hartzi. Moitu. Arreza, jo. Zeira megafonia dugu di. Venga, venga, Rizka!
Hirugarren ziaduako denbora. Denbora honetan. Orio A, 11 minutu, 30 segundu, 11:31. Bigarren denbora. Paseo Limaren, laugarren txalekin, 11:50, 11 minutu, 50 segundu. Hirugarren. Orio B, hirugarren txalekin, 12 minutu, 11 segundu, 11:11. Eta Ibai Galizkarekin, 12 minutu, 11 segundu, 12:22. Orio A, Paseo Limaren, Orio B, Ibai Galizkarekin. Adik galdetu, hango galdetu. No me estoy poniendo de acuerdo, ¿no? Arretu también. Txamatxea, ondo zaintzen zuen, ozea. Eskau, Ondo. Larun baten zor. Zein da, gerritia. Zai ez emaratzen. Ai, noma. Zorionak. Zia buskatu gara, Gara mozkia mazio, zia ocupa gara gara zela. Hor datozagoak ere. Venga, txalo handi bat, txapetu horren txapenek, batzaktaketza. Oaitxe zartu dira. 15:40. Eta segidan datozagoak izateko. Adegi berez egindu zegainera hori urrezkartuko. Hor datoz hartzen da, txalo handi bat hau txapenek. Venga, benetik eta gaino dagoen. Eta imetia da parzia. ¡Gloria!